Oñati Gipuzkoako hego-mendebaldeko udalerri bada, Debagoiena eskualdekoa. 11.487 biztanle zituen 2021 garren urtean. Gaur egun, 11.445. Gipuzkoako herririk handiena da azaleraren aldetik 108,2 metro karraturekin. Udalerria ingurune menditsuan dago, eta Aizkorri, Aloña, Zaraia eta Elgeako mendilerroek mugatzen dute. Erreguneak maila handiko monumentu asko ditu, batez ere pizkundekoak eta barrokoak. Turismoari lotuta, alor honen mundu erakundeak 2023ko herri turistiko onenaren saria eman dio Oñatiri pasaden urrian Uzbekistanen egin den ekitaldian. Hain zuzen, Best Tourist and Villages by World Tourism Organization ekimenak Oñati errekonozitu du ondasun kultural eta naturalak dituen landa turismoaren adibide nabarmena delako. Landa guneetan dauden balioak, produktuak eta bizi estiloak zaindu eta sustatzen dituelako, eta berrikuntza eta iraunkortasunarekin konpromiso argia duelako. Azoka plaza edo Berdura plazia Olaran errekaren gainean kokaturi dago. Hamarkada gutxi batzuk baino ez dituen 2 solairuko estalitako eraikin batean. 4 aldetatik irekita dago eta Foruen Parantzaren ondoan dagoen frontoia dauka sarrera nagusitzat. Larunbatetan egiten da asteroko azoka eta 11 postuz osatuta dago. Bertan barazkiak eta frutak, arrunt zein ekologikoan, gazta, eztia, ogia, ogi eta gozogintza ekologikoa, baratzarako landareak, lorak, arrautzak eta abar topa daitezke. Azoka plazan postu finko bat ere badago, arraindegia dena. Herriko eta inguruko nekazal produktuen ekoizle ez gain, bestelako elikagai saltzaileak eta arropa eta etxerako gailuen saltzaileak ere bertaratzen dira. Bueno, Xavier, Oñatiko azoka larun bat goizetan ospatzen da, bertan gaude gaurkoan. Kontatu guztu, udalaren aldetik, zer nolako garrantzia ematen diozuen herriko azokari? Bueno, nik uste garrantzia handia daukala eta urtietan azoka bizi dago Oñatin, ezta? Azkenean Oñati be 16 auzo eta landagune handiak izanik, lotura handia dau nekazaritzakin eta beltzitzakin baita. Eta azoka da azkenean gunean nun kontsumitzaileak, herritarrak azkenean, ekoizleekin topo egiten dagoenak eta bertan egon aldianak erosketa egitez aparte zuzeneko lotura horrekin. Eta horren garrantzian lekuko be aipatu nahi nuke pandemia gara izan eta azokei debeko egipinizian ebe, zelan Oñatin apustu bat ingeben garrantzia berezia ikusten gebelako azokako keila eta kiroldegia habilitatuz azokak bertan posible izan zian ikea debeko doanen gainetik. Ikusten da beraz errotuta dagoela ez da azoka Oñatin, jendeak ere harrera ona ondo erantzuten diola azokari. Nolako balorazioa egiten dizu zuek azokaren inguruan? Balorazioa ona egiten du, esatik orokorrean postuak beteta goten dira, zerrendan be eskaera batzuri itxaroteko esan beharra esaten du. Eta, herrixen bai da itxura bat, jentea larun bat goizero hartuta daukana, azokara etorri, azokako produktu ikusi, bertan erosketakin, eta jende asko biltzen da, eta nik uste hori garrantzitsua dela tokiko produktua bultzatzeko eta bertan ikusten dalako, hori da ernemuina bertako produktua balixuan jare, eta ekoizleari be egiten dagoen lanai onarpen bat be modu horretan ikusten. Goiztean goizetik ez da ikusten da mugimendua da bilela, hemen azokan jendea batera eta bestera da bilela. Erronkak aurrera begira, azokak ze aldaketa ditu beharko balitu, zer erronka dituzue aurrera begira? Badaukagu erronka bat, dana azokan egitura honeri osotasunean buelta bat emutea, ezta? Nolabait honeia baduzka urte batzuk, eta 2 solairutan kokatuta dago, behan arrindegi bat eta on gauden lekuan gainontzeko postuak, eta nik uste beste buelta egia ematea komeni dela, agian bertan konforte kontuak eta pixka eta berre hobetzen ditugun, hotza egiten duenean niko hotza delako, eta orokorrean esaten dena, urrengo beste 20-30 urterako azoka nahiko nuken azoka hori, guztien artean forma emuteri dago.
Oñatin gaude gaurkoan, Oñatiko azokan. Kontatu iguzu ze produktu ekarri dituzun gaurko hontan saltzeko. Ni gaur ekarri dut, epokakua, letxugak, 3 klase letxuga, gero kale, piparrak, erremolatxak, apio, perejila, espinakak, azia, kalabazinak uñak abaiten dauz, baina bai, go pepino batzuk, eta berenjena batzupe bai, horre hongo diaz, bai, eta azelgak eta porruak, eta berakatz freskuak. Guk Idiazabal jatorri izendapeneko saltza gazta saltzen du, eta bi erata kegabe, eta gero keretuak keiakin bai, eta gero gazta kremabe euki izan du batzutan. Bueno, gaurkoan gehien bat ekarri dugu produktu freskoak, eta produktu freskoen artean hondikan udako barietate batzuk, adibidez alberginak, kuiatxuak, piperrak eta tomatiak eta pepinuak. Gero udazken edo neguko barietate batzuk ekarri ditugu, azakixak, porruak, kalabazia, eta gero urtian zehar daukogun beste barietate batzuk, erremolatxak, letxugak edo eta zerbak. Gusten dugu dena freskoa dagoela, esan diguzu, moztu berria da, ez da? Letxugak goizien musketan dauz, zapatu goizetan, eta ekartzen du goizien. Gero, dana saltzen baldin bodu eta ikusten baldin bodu, ondion goiza da, juten gara eta ekartzen du berriz. Eta bestela, ekarri dunakin, 12 inguru arte ametxen egoten gara. Zergatik gazta, zuek? Guk daku hartalde bat, hemen Arantzasun, eta euran esniakin dana gazta egiten du. Eta gu azkenean hortatik bizi gara, eta gure nita bikoti hasi ginen zerotik, eta azkenean gure bizitzeko modua, ez da? Hori da, bai. Gure bizitzeko modua gure gazta da. Ikusten da, ez da urtaro desberdinetako produktuak badauzkezuela. Hori da, bai, eta gero, produktu freskoaz gain, sagartzokoa. Urteko momentu batzuetan bekartzen dugu kontserbak edo produktu elaboratuak. Zuk azokan zergatik saltzen duzu? Dalako niretako aukerik onena, niretako. Zatik lanain, lehen ibiltzen gila moan lanain, eta gero alde baten atia jo eta bestien atia jo ibili barik bier dauen ero ez duen bier esaten, orduan izan geben, begiratu, merkaula fango gara, eta holaxe badietz etorteko, esan uzku, eta helin denporatik hasi, eta heli aldoz alkatezanetik hasi, eta arraskera mengabiz. Zenbat urte? 35 bat urte badoigut. Zapatuetan honaxe etorten. Eta, klaro, merkau batera etorteko be, lan asko inbida. Gure apostua salmenta zuzena da, eta nik uste dut gure bezeruari, gure produktua erakusteko eta eskainetako modurik onena dela. Eta aprobetxagoz, gubiak honen gure bezeruari eskerrak emutia. Fidelak izateagatik eta azokara gerturatzagatik, ez da? Bueno, gehien bat saltzen dugu, guk era ekologikoan produzitzen dugu, ekoizten dugu, orduan azokan bakarra gara era ekologikoan ekoizten dugunak, hemen Oñatikoa garenok, Oñatiko ekoizliak, eta gero, kontsumitzaileekin arreta zuzena eukitzeko aukera bada, eta bestalde beste arrazoi bada, gu lehentasuna kontsumo taldiai ematen dutzagu, baina eszedentia baldin badau, gehiagizko produzioa baldin badugu, eszedente horri irte eramateko azokara etortzen gara. Oñatiko azoka larun batetan egiten da, larun bat goizetan, gaur bertan gaude. Gaurko azokaz gain ezakit beste azokan baten ibiltzoten zaren, herri ibiltzote zareten? Gu normalmente gure azoka fijoak dira hemen, larun batetan hemen, da gero igandetan egoten gara Arantzasun. Eta gero bestela batzutara faten adibidez Legazpin, Gipuzkoako arte egunean, gero Gernikan, Urriko azken astelena, baina bestela Bestela nahiko lan izaten da azten zer, ez da? Bai, hori da, bai. Ona ekartzeko gauzak eta elikagaiak eta biltzen eta prestatzen. Hori da. Gure lehentasuna da kontsumo taldia. Momentu honetan Oñatiko 35 familiak osatzen daude kontsumo talde hori, eta astero banatzen dutzagu barazkiotar bat, eta gero Oñatiko azokara etortzen gara larun batetan, eta gero bai Oñatiko eta bai Baiarako beste herri batutako denda batzuetei banatzen dut zago, barazkixak. Ni Oñatira bakarrik etortzen naiz bai.
ametxen. Eta zelan suposatzen dizu? Ba, begiratu, niretako oso ondo, zati ni oso barritxuen naiz bai, eta larun bat goizetan, nik iten dut azte daneako ja neiko barriketan. Eta joaten izetxera, baina holan barrixaletxe. Eta gero herriko jentiekin egon, da niri asko. Bueno, lanaz gain, terapia da, harremanak sustatzeko eta modu batera bada. Oñati mailan, hemen inguruko danak eurak ezakuetan euen eta neupe ezakuetan ditut eurak, eta hor gabiz. Bueno, ikusten dugu, karroa beteta daukezula, kontatu iguzu, zergatik erosten dezun zuk azokan? Bueno, kalea etorri nintzenetik, bizitzera, 25 urteia, gertu dakotelako eta asko gustatzen zaidalako merkatura etortzea. Merkatua beste bizitasuna daukelako, bai. Giro hone hauten dalako eta jenti ezautzen zulako eta azkenen gaztak eta erosteko ez da beste lekutan bada, baina segun zen nahi ezun ez dago. Zuri azokatik zer da gehien gustatzen zaizuna? Zer da gehien baloratzen dezuna? Merkauan? Bai. Ni bereziki produktu freskoa, bertakoa, eta gero bertako jendiekin harremanetan jarraitzea, bai. Harremana hori gertua eta bai. Hori baloratzen duzu eta garrantzia ematen diozu. Oso politia da, bai. Herritarra dela gehien bat, herriko jentia dela. Kanpotik etortzen da, baina hau edanak herriko dira, hau ez, baina hori bai. Hortu gauzak asko eta ezin behar da. Eta bertan azokan, zer topatzen duzu beste tokietan topa ezin daitekena edo? Nik uste dut gaur egun denda guztietan dauela danetatik, baina merkatuan bereziki freskotasuna, bertakoa. Ni bereziki ezautu dut beti hortua inguruan, aspaldi. Eta hori, lehengo gustoak eta lehengo itxurak eta lehengo produktuak. Orduan bertan egoten dira. Saltzaileekin tratu, Hori baloratzen duzu? Bai, porque eroski baten ez dago. Eroski baten haundixea di eta ez dago. Eta bertan gustoa ibiltzen zea? Bai. Ez dauzen dituzu eta lagunak dituzu? Betik ezagunak eta azkenin zer nahi ezu lagundu dituzu eta ikusten duzu, gaurkoan ere Oñatin azokan erosketak egin ditugu, bolsak bete ditugu eta orain sukaldera joango gara. Goazen! Iritsi naiz, Xabi? Bueno, goiz zabiltza, motil. Bai, korrika. Beti bezala. Bata eta bestea. Gabiltza. Mentxe dauzkeztu, astonetako erosketak. Vale, primeran. Ea, termozko platera prestatzen duzun gaurkoan. Gaurkoan. Zuri, ondo utzi. Agur. Ale, agur. Beno, orduan saio berri honetan egin behar dutena da berenjenak betea, bale? Plater oso erresa, gogoratzen bat zate, azkeneko saio honen genuen pisto bat. Txampiñoiek, o xixa horik, o lako zerbait, hori naztuta, hemen daukuna ja egin da, bale? Orduan, egingo deuna da berenjenai basea eman, hola, eta egingo deuna da uztu, bale? Hola? Bueno, hola, ondo uztu, erreiuna jartzeko, plater hau, barazkik eta beste gauz batzuk aprobetxatzeko oso ona da, Baizik, edozein gauzakin, egin dezakegu, gero guk gazta berrindu inbar dugu gainetik, eta nahi behar zute bexamela bat egin, olako zerbait, gero grantinatzeko ondo. Hau egingo dena da, hola sartu, olio pixka batekin, eta olakok beste 3 eta labea. Bale, orduan labetik ja ateata, euki dugu laben 10 minutu, 10 minutu 200 gradutan, orduan egingo duna da, bete, gure pistoarekin, hortxe, holaxe, ondo beteta, gero gazta gainetik jarriko dugu,
Eta egingo duna da berriz labean sartu. Oso ondo. Guain, idiazabaldako gaztakin egingo dugu, idiazabaldako gaztak eatuta, pixkat indarra emango jota. Hortxe, Eta, hau, da honen bezala, hola, berriz, labea. Bueno, orduan platera bukatzeko, begiratu nola gehatu dan gratinauta, gaztakin eta. Orduan, aprobetxatzeko, bakizute, sukalden beti aprobetxatu inbar diela gauzak eta improvisatu inbar diela. Orduan, hau aprobetxatzeko, hemengo erreienokin egin dugu saltsa bat. Tomatea jarri diot, zutan jarri, eta horrek basea emango diot. Hemen albaka pixkat bota diote pixkat aromatzeko, bere puntxu desberdin bat emateko, bale? Eta orduan, bueno, behiratu, nola geratu dan, taka, saltxea, Hortxe. Jarriko pixka ixe, holatxe, que no falte. Bale. Eta, hau, epela da honen atera behar da, bestela, gaztakin eta gogortu intxedanen, gero atatzeko pegauta egongoa, hola beste bat, eta lau. Bale? Eta, beti bezala, hola, kolore berde bat, ta. Eta hementxe, beste plater erreix bat, barazik inindakoa, primeran, honegin. Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, platerra beratsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Datorren saiora arte.